Hemen eskatzen digute marraztea operazionalaren irteerako intensitateak, karga elikatzen dagoenean, bere berrelikaduraren intensitateak ere bai, eta bere zirkuito bezala horniduraren korronteak marraztea. Vale, ordu hemen erditik endugun ez, eta momentu batean egingo dut. Hortxe, karga baldin badauka horrelaxeko intensitate bat, tensio positiboa delako, hau etorri behar zaio, ez sarrerako iturri hauetatik, baizik eta elikadura iturrietatik. Orduan, positibo baldin bada, goiko iturri hau egon behar da ematen korronte hori. Eta hau lotuko zen hemendik lurra hontatik. Hemen txizan behar dugu zirkuito guztia, korrontearen zirkuito positiboa, hau positiboa baldin bada. Negatiboa izango balitz, kasu honetan, hau negatiboa baldin bada, korrontea horrela etorriko da, eta azpiko karga negatiboa egongo zen, hau horrelaxe, eta azpiko iturria egongo zen hornitzen korronteak egingo zuela bide hau horrelaxe izango zen. Vale, berrelikadura, hau positiboa baldin bada, korronte hau horrelaxe etorriko zen, eta zeinek ematen du? Ba, iturri honek ematen dio, horrelaxe, hau positibo izango zen, horrelaxe, eta hau lurratik itxiko zen, horrelaxe. Hau izango zen, berrelikadura positiboa baldin bada, korrontearen bidea. Bale, tensio negatiboa baldin bada, orduen korrontea horrelaxe etorri behar da, ez ba? Negatibo izango balitz, demagun horrelaxe datorrela, eta kasu honetan hemendik etorriko zen. Hau izango zen bidea, lurra, horrelaxe izango zen, kasu honetan, hau negatiboa izango balitz. Baiz da? Vale, eta azkenik, zein da horniduraren bidea, intensitatearen bidea, zirkuito honetan, pues, iturriak hauek baldin badira, bidea hau izan behar da. Horrelaxe itxiko zen ziklo guztia. Hau izango ziren laurak.